pasatzeko prest. Eta gaur Arabaldera egin dugu. Agurainen gaude, jende izugarria zinguraturik leku zoragarri honetan. Aizue, baina, hau zer da? Zuek baldakizue. Mirri eta Txiribiton. Oi, Txiribiton! Iepa! Kaixo laguna! Iopi! Mirri eta Txiribiton. Baina, ez aldu zuen nahikoa bazkaldu. Ixiar, hauek ez dira sekula asetzen. Begira nola jaten duten. Tximuzikinak dirudite, ez da? Agurain, espezial. Nolako litxarreria den da ikusten. Rakelen den da nitxan gara. Ui, Rakelen den da, dineta ikrezu. Baki zorrako honemen? Zer dakazu, Denetarik. Litxarriri eta goxokin mundialenak! Baina, iziet, senditzen dugu, baina, xuretzat bat ere. Eta niretzat, Txirrirentzat bakizu esemat, txirrirentzat minus! Soy nahi, litxarririarik? Soy nahi? Basuentzat, hiperminus! Iziar, martxa honetan, hemen sekulako kusidade ongo da, Bai, eta gainera, egundoko tripako mina egingo zaie. Eta zuek, inbiria xikina. Oixe, Txiribidon, jarri xagun hemen, litxarreria festa, epi! Ixia, etorri nirekin. ¡Pastelero! Hau da, jendea. Egingo dugu, banaketa. Ea, hau nietzat txarra duk. Kolesteriola zeugakonek, nietzat. Hau txarra duk, ez daia gustatzen, hau niretzat. Ea, hau niretzat. Hau, niretzat. Ikusten, ondo banatu behar da. Oi, hau ere niretzat, oso duketa. Hori niretzat uste dira. Txiribiton, itxi begiak. Txiribiton. Begira ze ekarri dugun Ixiarrek eta biok zuentzat. Goxoki gehiago seguru, ze ekarri zuen. Poltsa beteta. Poltsa bai, baina zue betetzekotan. Gubetetzeko? Bai, zabaldu begiak eta hartu. Begira, haue dira zure litxarreria berriak. Orain, asilanean, jaso hau dena eta hasi txukuntzen. Tira, biskor! Ja, bazu ezer beterik eta. Utsadura edo non eraskotakoa dago eta erremediatu ezean gero eta ungiago. Laguntzerakoaz egin deño solarria zikin eri bastan hau da
Orduan izan alako menitelako, hobe izango da eta denon osasunerako. Aixu aitan, utikan zaratari, motorraren zalapartak mesederik ez inori, txergatik bizi behar postartean erotuta, zaila gaitexen denok konponbidea baduta. Kutsadura edo non, eraskotakoa dago eta remediatu ezean gero eta hundiago. Laguntzerakoaz, egin deio solarria, zikinkeriari basta, hau da itogarria. Badakizue Eroskiren eskutik bi bidaia zozketatzen ditugula Euro Disneyra hain zuzen ere, eta izugarrizko bitxi polita jasotzen ari gara. Adibidez, esaterako, zizurkilko lau aizpek marrazki politak bidali dizkigute. Lau barregus hain zuzen ere, bakoitzari aurpegi bat itxatxirik. Eta hori gutxi balitz adibide gisa ere, Gasteiztik esan bidali dizkigutela honako marrazki hauek ere. Eta zuen marrazkie olerki txiste eta nahi duzuen guztioian zai gaudela. Zuek ere parte hartu alizateko, zozketa horretan. Nora bidali behar dituzuen? Euskal Telebista, 9. postakutxa, 20.080 Donostiara eta denak zozketan sartuko zarete. Eta orain beste zozketa bat egin behar dugu gure saioko zozketa geniala. Forum Etxaren eskutik bi bizikleta zozketatzen ditugu eta horretarako gaurkoan laguntzaile berezi badut. Hemen dugu Aritz! Kaixo Aritz! Arratsaldean, Aritz! Hemen ikusten duzuen mutila hau, agurainen gauden arren, bera araiakoa da, ez da, Aritz? Bai. Oso herri politia. Bai. Bai, hoxe. Bueno, gaurkoan biz zenbaki atera behar dizkiguzu? Bai. Nahi duzunean, bai? Ia, sorten man, hoi. Nervioso denak. Lehen biziko zenbakia 0 da. Bigarrena, 3. Eta atzena, 5. Beraz, zenbaki bat 35 da. Nahi duzunean beste zenbaki, Aritz. Indartxu zare, Ia, bigarren zenbakia 0, 8 eta 4 da. Beraz, 84 da bigarren zenbakia. Datozela zenbaki hoien jabeak. Mila esker, Aritz, zure laguntzagatik. Arratsaldean, bikote! Ia, ezagutu nahiko zintuzketet banik, zuen izenak. Maite. Maite eta? Saioa. Ta nongoak zarete zuek? Aguraingoak. Ta zu? Aguraingoa. Biak aguraintarrak. Hemen ez dakit aldapa askorik dagoen, balda aldaparik herri honetan. Gutxi ez, lautada ugari. Bueno, nahi duzuenean ibiltzaitezte aldapa gora, aldapa bera, edo lautadetan. Goza itzazue bi bizikletak eta mi eskerretortzagatik bioi. Hartitzazue. Gustora utzi ditugulakoan nago, eta zuek ere hemen zaudetenok eta etxean zaudetenok ere goza dezazuen gaurkoan Luku herriko abeslari bat dugu. Bere izena, Josu Bravo! Kaixo, Josu, arratsaldeon. Kaixo, zer moduz hemendik? Ondo? Ongi dira guztiak. Josu, badaki disko bat grabatu duzuna? Diskoa grabatu duzu, baina nagian hemen dauden batzuek eta etxetatik begira daudenak ez zaituzte ezagutuko. Beraz, egintzazu zer horrek zeure aurkezpena. Bueno, azteko esango dizuet lukotik etorri naizela, luko
Araban dagoen herri txiki bat da. 18 urte ditut, abestuko ditut bi tema. Lehenengoa izango da batzutan. Ea gustatzen zaizuen eta espero dut ondo pasatzea gurekin, mila esker. Bai, noski, ziur naiz. Mila esker zuri Josu eta zure lagunei. Aurrera. Batzutan nagusiak dira dana bakitena, batzutan gu asteo ezerrez dakiguna, batzutan beraien laguna, bestetan galtzaile hutsa. Zergatik olan jarraitu, zergatik ez onartu, gu bizitzen deguna, taiek bizi zutena, inoiz ez dala izango, aintzinaren erena, inoiz ez dute jakingo, bakoitza bat garela, da hori ondo jakinda, joango garela aurrera, inoiz ez gara izango, beraiek nahi dutena, baizik garen Aizue, ez dakizu ez pozik nagoen. Lagun bat Tunisiatik etorri berri zait, eta bi opari hauek ekarri dizkit. Batetik, bertako kapela, Fez izenekoa, eta batez ere begirazte gauza polita. Alfombra izue, Tunisiako alfombra zoragarria. Baina txirri, hau kontu serio iruditzen atxaik. Behin naguraina etorriko, eta alfombrak saltzera. Agustu, merkadilea bat, Baina esaldik lotxik ematen, Lotxa eman berrira txirriri, baiez, Etzidak bat... Bai jauna, saltzailen askagarria hoxe da txirri. Etzidak bat ere lotxarik ematen, entzun ondo. Nire lagun bat... Mesedez. Txirritonek ez daki ezer. Hau ez da katilu A. Jartzaba, monio. Hau... Patrikako komuna du. Txitxan egiteko. Mire, mesedez. Tunisiatik etorri den lagun batek ekarri izizkidak. Bata Feza izeneko kapela eta batez ere begira ze alfombra polita. Tunisia bertakoa zoragarria. Garestia izue. Baina txirri, ikusten. Zue badakizue zein den txirriren etxaugarri nagusia? Inguruan dituen gauza guztiek aspertu egiten ditu. Baita alfombrak ere.
alfombra bat regalatu dio lagunak eta zer esango dut, ze alfombra polita! Ui, zein doktorea! Ba, boli balakoa. Txiriton, zertarako di alfombrak? Zapaltzeko bai. Eta batez ere mundu guztia daki, seguro zuek badakizuela, zertarako di alfombrak? Zertarako? Egan egiteko. Mirri Alfombrak egan eta egiteko. txiribiton. Ez eta ez. Txirri, baldaki, ze behar duanik? Zer? Fantasia! Hori zu. Mirri, begira, egan egiteko hori Aladinoren lanpara magikoko zera genioak egin zezakek. Txan magoak egin zezakek. Baina ik horrek ez daukak egan egiterik alfombra batekin, Mirri. Txirri, Zer? nik mago txepelorri 202.000 huelta ematen zioat, Gainera, alfombra gainean. Haitu alduk, hau, txibiton, gure alfombra egalaria izango duk. Egin behar duk, Zer? Fantasia! Konforme. Begira, nik alde egin beharra dut, Egintza zuen nahi duzuen alfombrarekin, baina ondo zaindu. Esan dizuet, Tunisiakoa dela, benetakoa dela, eta oso garestia dela. Txibiton, txiribiton, jauze bat. Ire laguntza behar diat, Daun, izango aiz, egan egiteko motorra. Nola izaten diren, nola izaten diren, 70 zalditako motorrak, izango aiz, 112 mamuteko motorra. Txibiton, mesedez, nire meriendako txokolate pastelak emango dizket. Emango dizkiat Pokemonen kromoak. Sí. Zin? Biak? Txokolate pasteltxoak eta Pokemonen kromoak? Pela, ez tipo zurre. Zuek baldauke zuek Pokemonen kromorik. Eta erreperik balduzu erreperik. Wow, gero programa meitutakoan trukak eta inbiar du, trukak eta konforme? Txibiton, jarra di, mai aspian, korre, bai, aspi. Txibiton izango da, motorra, ikusiko duzu. Eta ni, pilotoa, hau da, badakizu eze behar den ez da, pixka sentitu, gozatu, den dena da. Aixo, Mirri, zer, dena prest? Bai, ia dena prest dago. Bai, ikusten Bai, bera. Eta zergatik jarri duzue alfombra mai gainean? Ai, babolio, baina esaldakik hori, aireratzeko erresagoa dela, abiadura hartzeko. Bai, akaso. Beira, txibi, den dena prestatuta xau, Bai. Gauza, bakarra falta zen. Ze falta da, Mirri? Fantasia. Ea, bada, dena prest, txiribiton, ojo, txiribiton, bat, bi, eta hiru! Babolio. Denak, kanela tutan euskan. Jarra ezagun berriz, maia ondo. Ondo da, piko. Irekin ez da gauza honik. Beti dana alderantzik egiten dut eta. Belas, ez dago Pokemonen kromorik. Ez dago txokolate sopazerik. Res. Mirri, Akab. txiribiton, lastima, Akab. ez duzue alfombra egan egitea lortu, baina honelako alfombra bati egan egin eraztea, ez da beste munduko gauza, Oso gauza erreza da, Basekiu, baina arazoak egizkeu. Badakizue, Arazo potoloak! badakizue zer den beharrekoa? Motorra. Ez. Egan egitea, bai, egoak, ez. Gasolina. Badakizue zer den beharrekoa? Fantasia! Ui! Eta orain, entzun ondo Mirri eta txiribiton. Begira non dagoen alfombra, eta entzun hitz magikoa. Honek izin du lortu. Ez dala, Uken adala, espadu honek izin du lortu, andala, hemen ez dala, hemen dala, andala. Badoala, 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 badoala. Txiribiton, Badoala, badoala, badoala. Badoala, badoala.
Ikusi duzue, zein kakatiak diren biak. Aztenolako sustu eman diegun, ez da? Ixiar, mil esker, egundoko laguntza eman didazu. Bion artean arrantza ederra egin dugu, Bai, bi horiek adarra jo nahi zizuten, baina ez dute lortu, Ez dute lortu, ez. Ez bixea potoik ez dute ez lortu. Dena den nahikoa egan egin dugu, guen bion artean, eta uste dut egan publizitatera joan behar dugula, baina egan tita batean bueltatuko gara. Tira ba. Hemen gara berriz ere, aguraingo arresi antzoki honetan, eta ez dakit publizitate tarte horretan zuek mogituko zinaten, baina gu Arabako lautadetan barna ibili gara, herriz herri, agurain inguru honetako herri kale eta guztia zeharkatu ditugu, noski gure barrebusan. Zeren bila? Gurasoen bila, guraso eta bere txikien bila. Izan ere, orain tarte baten garaia da. Guraso, dromoa! Arratsaldeon, kuadrilla, ongi etorri denak. Zer modu zerate? Ondo. Ondo, amak ebai urduri ala ongi. Pixka bat, bai. Bai, ez da? Bueno, aurkezpenak egin behar dizkidazu, preziosa, nahi duzunean. Ni nahiara naiz eta nire ondokua Irune ditzen da, eta gure gaitik etortzen gea. Barrebusan sartuta, ezta? Bai. Bai, hoixe. Ba, zure amak ustet kontutxo batzuk entzun nahiko lituzkela, edo ez? Bai. Aukeran bai, ez da? Bai. Bueno, entzun ditzagun. Nire ama 36 urte ditu, eta udaletxean lan egiten du. Jende etortzen denean esaten dio, bai, ez nahi duzu, eta beraiek esaten dio ez nahi duten. Nire ama etxean dantza horrela egiten du. Eta ere bai abesten du, la. Eta asko gustatzen zaio irakurtza eta kruzigramak egitea. Kruzigraman beti eskatzen dit dizionarioa eramatea, eta horrela egiten du. Ezer gehitu nahi alduzu? Ez, Esan beharreko guztiak esan ditu? esan ditu, ez. Bueno. Gezurrik ez du esan. Dena den gero zerbait gehiago esan beharko diguzu punturik lortu nahi baduzu, eta joan zaila prestatzen, eta ongi etorri aizue. Beno, badugu hemen beste bikotetxo bat, eta beraien berri jakin nahi dugu, ia, konta eguzu zertxo bait. Ni Sara naiz eta bera maite da, eta gure hendik etortzen gara. Ta senargaia ez duzukarri, amarekin etorri nahi izan duzu, ala... Ez dut. Ez duzu, beno, agian horre esango duzu zerbait, entzun dezagun. Nire ama 52 urte ditu, eta etxeko lanak egiten ditu. Puzleak asko gustatzen zaizkio, eta azken puzlea egin duena marmilako pizakoa izan da. Oporretan Madrilen egon ginen, eta gustatu zion gehiena La Bella y la Bestia teatroa. Eta gero zion gutxien gustatzen zaiona El Palacio ere. Orduan, zer egia da esan duena? Bai, dena. Neska txintxoa da, kazunik pixka lotxatu dut lehen, baina barkatuko didazu. Zan? Barkatuko didazu? Bai, bueno ba, eseri zaituzte. Ale, guazen. Pixka eta asarretu da nirekin, baina ez altzait asier asarretuko, kaixo?
Zuek, nondik etorri zarete, nortzu zarete, konta idazu pixko bat. Ni hasier naiz eta nire amatxo, kontxi. Amatxo Kontxi, eta nunguak zeate zuek? Rengoak. Aguraingoak. Entzungo ditugu zure kontutxoak, hasier? Bai, bale, venga. Nire amak 22 urte ditu, etxeko lanak egiten ditu. Askaria, txukun letxea, garbitu, janari egin, mendira joan, askar, ipuina kontatu, txokolatezko etxitsua gauetan, eta gehiago. Telera ikusten du, eta edaten du mantzanilla. Gauza morda iten duzu, Kontxi, Bai, pizka. Eta ipuia kontatzen trebea zara orduan. Asko gustatzen zaio. Ederki, agian gaurko galderetako ongi etorriko zaizu orduan. Bai. Bueno, iseri zaitezte bazuek ere, eta eskarrik asko etortzeagatik. Une hau iristen danean badakizue txikitxoak zutitu behar duzuela, gurasoei, kasu honetan amei, bertsoa da besteko, gure himnoa. Mendiz mendi, da bile emakumea, barre busartzea, tezalda hobea. Pozik etorri da guraso romora, pozik etorri da guraso romora. Pazientzia duzleak osatzeko, eta zorte pixka bat ondo erantzuteko. Pozik etorri da guraso romora, pozik etorri da guraso romora. Dantza kantu eta burutzera, jentzaren behazten aguraingo ama. Pozik etorri da guraso romora, pozik etorri da guraso romora. Eixeri zaitezte, jarri patxaran, komodo zaudete, ondo? Ongi zaudete, ez da? Pozten naiz ikeragarri. Ia, egin kontu oean zaudetela eta aita edo ama beldurrezko ipuin bat kontatzen ari zaizuela. Aizu, zuek nola jartzen zarete hori gertatzen denean? Oso goxo kontatzen dizue inundiretzarete gehiegi beldurtzen, Aur gehienek ezagutzen dute zein pertsonaia den ezinbestekoa etxe zahar eta gazteluetan kokaturiko beldurrezko ipuinetan. Zein, kokodriloa, mamua, ala zeledon. Kokodriloa. Mamua zen erantzun zuzena. Kokodriloak ere itzutzen gaitu, baina gazteluetan beti mamuak egon ohi dira. Euskal jatorriko ipuin zahar askotan berriz, erreka edo zubi azpian bizi diren beste pertsonaia batzuk agertzen zaizkigu. Baldakizue haien izena, lamiak, xaguak, ala sardintzarrak. Lamiak. Lamiak ziren bai! Eman argiari dizaro. Baltzenekien zuk izaro? Bai. Bai, noski, jakingo etzinun ba. Eta euskal tradizioarekin jarraituz, nor da gure kondaira mitikoetako basoen zaindaria? Fernando Amezketarra, Basa jauna, ala Mari Mondongo. Basa jauna. Basa jauna zen. Beste pertsonaia mitiko eterno batzuek sorginak aipatuko ditugu. Nola egiten dute barre sorginek, baldakizuzuek? Hau da sorgin pila daukaguna. Eta sorginek zer egiten dute erratzarekin? Etxea garbitu, egan ala aurra jipoitu. Etxea garbitu. Sorginek normalean egan egiteko doaia badute, bai. Etxea garbiture egingo dute noski, baina egan zen. Aurreko batean aipatu genuen eta ea gogoan duzun, sorginen artean azken bolada honetan ezagunena, marrazki bizidunetan, irukiekin batera agertzen dena da. Zein da? Sorgin pospolina, sorgin bihurria, ala sorgin aspertua. Sorgin aspertua. Sorgin aspertua. Jarrai dezagun. Erratzez aparte, zer behar du sorginak? Sorgin benetako autentikoa izateko. Sudur luzea, ipurdi handia, ala patrikako telefonoa.
Sudur luzea. Sudur luzea. Eta orain, Aitor Furundarenak txantxibiri abestia eskainiko digu, eta zuek abesti horretan falta diren hitzak asmatu beharko dituzue. Ia, entzun ezazue, eta falta den hori bete behar duzue, bai? Nahi duzunen, Aitor. Txantxibiri, txantxibiri, genbiltzanian, kalian. Nongo kalian? Elorrioko. Elorrioko, bai. Akaso zitzaion entzungo, baina ongi esan du. Bigarren zatiarekin jarraituko dugu. Txantxibiri, txantxibiri, genbiltzanian, elorrioko kalian. Trompeta jotzen. Zenbat atxo ziren? Ez dakit, nahi goatzen. Bota zenbaki bat. 12. Ui, 14 ziren, 14 atxo trompeta jotzen. Hortxe bilizara. Aitor, jarrai dezagun. Txantxibiri, txantxibiri, genbiltzanian, elorrioko kalian. 14 atxo trompeta jotzen, astoren gainean. Zenbat asto ziren? 7. Oi, seguridade, horpegikin esan duna, Elegante, dotore! Abestuko aldugu dano batera, behin. Berriz abestuko dugun Bai, dena? baina denak batera. Abestu nahi alduzu, Abestu dezagun ba. Txantxibiri, txantxibiri, genbiltzanian, elorrioko kalian. 14 atxo trompeta jotzen, zazpi astoren gainean. Astoak ziren txiki txikiak, atxoak berriz kristonak. Nola den montre konpontzen ziren, zazpi astoren gainean. Elegante, Aitor, mi esker. Orain zutitu zaitezte hirurak, 3 amak. Eta gaurko gurasodromoaren azken proba sokasaltoa izango da. Altxa zaitezte, hurbildu zaitezte horra mesedez. Eta amak sokasaltoan jarriko ditugu. Horretarako Aitorren laguntza izango dugu, doinu eta guzti saltatu beharko bai dute. Zatozte honuntza, zatozte. Kontxi, gero Maite, eta azkenik zu. Jarri, bai. Animo, aupa! Neskazarrak joaten dira Madalenara, Madalenara, Madalenara. Santuari eskatzera senarron bana komeni bada. Lasai, jarrai entzagun. Neskazarra joaten dira Madalenara, Madalenara, Madalenara. Santuari eskatzera senarron bana komeni bada. Bat eta bi eta hiru eta lau, 10 gehiago dira 14. Txala handi bat, Maiteza! Aupa, Irune! Bat eta bi eta hiru eta lau, 10 gehiago dira 14. Dotore Irunele! Mi esker bikote! Zatozte bai guztiak onontza, izan ere gaurkoan ez dugu berdinketarik, ez dugu deus, irabazle bakarra baitugu. Hurbildu zaitezte ona, zatozte nigana. Asier, zatozte! Zatozte! Ba esan bezala, gaurkoan bikain atera digu Irunek eta ez dago berari sariak enduko dionik. Hemen datoz gure lagunak sariekin. Superguraso txartela. Eta irabazlea. Kontxi eta Maitentza superguraso txartelak eta hiperguraso txartela Irunentzat. Oroigarriak, kompaktoak. Eta Irune eta Naiara Urdaibain asteburu pasatzeko aukera bat izango duzu, eroskiren eskutik gozazazue, eta eskarrik asko dena etorri zatelako, eta gurekin Irune goxo hau konpartitu duzuelako. Barra usazai duzue.
Aio, ondo bizi. Gurasoak badoaz, baina ondoren Josu Bravo izango dugu gurekin. Zeru gaineko zelaietan dabil kantari, zeru gaineko zelaietan dantzari, amotiosko ipuinetan dabilen printzesa kantatzen, ni gabe baina lai maitatzen, ni gabe zeruan. Hori zandera nazkar deitu zaituena, nire bihotz txikia apurtu duena, nire bularratik lapurtu zaituena. Bihotza zugabe banoa, zugabe banoa. Zeru gaineko zelaietan dabil korrika, zeru gaineko zelaietan polilla, nire besoetan zaitu dala maite, ametzetan nabil kantatzen, zurekin eta lai maitatzen, zurekin eta lai. Norri zandera nazkar deitu zaituena, zeru gainera nire bihotz txikia apurtu duena, zeru gainera nire bularratik lapurtu zaituena. Bihotza zurekin banoa, bihotza zurekin banoa. Beno, hemen preziosa batekin nago, altxa zaitez, haizu. Gustatu altzaizu Josu Brabok nola abestu duen? Bai. Bai, gustatu zaizu. Haizu eta zuk eta zure lagunek, Arabako lagunek, hau da, Aguraingo lagunek ere, baldakizue zeintzu diren Euskal Herriko hitz magikoak? Baldakizue? Zeintzu dira ba? Bai, hoi etxe dira, harritzeko, onaino iritsi alda. Eta nork esaten ditu hitz magiko horiek? Eta nahi alduzu bere saioren bat ikusi? Deidi ezaiogun ba, txan, magoa! Jontxo, ondo? Oso ondo, hauek dia bai, hauek agura indarra, Jontxo, herri polita, jende doktoria, bai ala ez? Bueno, eta ingurukoak, noski bai ez, Jontxo. Bueno, egia esan, pixkat tristen entorren, Bai. Aste osoa daramat, erretrato bat margotzen.
Gora pintzela bera, Jontxo, ze doktore gelitu zait. Zeue galdezkango zate, baina erretratua, noren erretratua, baietz. Segitun ezagutuko ez dute. Adi. Aste oso amargotzen, eta gero esateko itxusia dala. Nor da? Mirri, noski baietz. Aski ondo ikusten da. Alkandora norena da. Mirrirena, pajarita norena da. Mirrirena, Espainiak eta musu gorri hoiek, Mirrirenak. Eta kaska horia, Jontxo, Mirrirena, berak esetz. Inundik inora ez dakala, inungo antzik. Jontxo, triste. Baina zeozer doktore, atea bali maizai. Zuek esango zeutetan, ez alden. Zer da? Sudurra, noski baiez, sudur doktoria. Eta hoin zeingo dugu erretratuarekin, pikutara, kialdu? Zakarrontzia botatzia? Iritsi kontrajarriak, edo hirugarren aukera, magia pixkate itia. Bai, magia dugu? Bai, Jontxo, poste naiz. Barkatu, Andereño, zeur izena? Apa, bega, altxa eta etorri, baiet bihotza, bega, txalo bero bat, oida! Oso, beste eskua. Eskarrik asko etortzeagatik, oain bai, belarria esango dit. Zeur izena? Maite! Nere amatxo bezala. Egia da, Maite. Maite, lagunduko diazu? Bai? Adi, pixka eta horrean jarriko zea, behitxu. Zer dakogu esan dugu? Pailazoen ezaugarria zer da? Sudurra, hoi da. Eta hemen sudur politxa daukagu, Jontxo. Itxo pixat, zer egingo dugu? Hartu sudurra, eta atera. Bai? Jontxo eta Jontxo. A ber, Maite? Oha! Itxo, Maite, ez. Txorakeri bat ingo dugu. Adi, zera. Alde batetik sudurra, eta beste aldetik zaku magikoa. Maite, mesedez, eskua sartu ezazu, zakuan zeo zer aldo? Sartu, osko. Behiratu, zeo zer aldo? Zaku barrun ez dago ezertxorik. Oso ondo. Bisukin hartu zakua, mesedez? Hartu, ez bisukin horrela. Tak. Jontxo, ondo emakume azkarra. Oso ondo, zaku alde batetik, sudurra beste aldetik, eta Mirri bestaldetik. Ez du merezi horrelako erretratua, Baina, Jontxo, gero seguraski eskatuko diotela. Adi, sudurra, zeingo dugu, bai, sudurra hartu, eta txok hortxe sartu, bai, eta oain, zapiarekin, horrelak, estali. Ondo? Adi. Beitu, hemen jarriko zara, oso ondo. Adi, geldikor, bai, ondo ikusten da? Ondo ikusten da dena? Bale, geldik, ez moitu. Zakua, Mirri, sudur gabeko Mirri, eta zera da erronka. Sudurrak, bidai magikoa ingo du. Hori, bai, zeue laguntza ezinbesteko da. Nola hitz magikoak xuxen bota garditu duta. Bai, nolakoa dia? Mortxila. Jontxo, eutxigoiari, deno, bat, bi eta hiru. Artxila, mortxila. Wow! Entzun aldezute? Bai, adi. Mesedez Maite, eskua sartu? Ez da osudurrik, ez? Eta oain, behitxu Maite geldik, Bat, bi eta hiru. Hor da osudurra! Jontxota! Ze? Wow! Maite, ez dago sudurrik! Jontxo. Txo, aurrean, guazen ondo behiratzea. Ez dago sudurrik, ez? Non dago sudurra? Maiteren bizkarria, Maite! Beitu baina, nola dika, ez, txalo gutxiko mesedez, Maite. Berriro zeure, itxoi. Zeo zer arraro gertatu da hemen, Sudurrak, alde batetik bestea zera. Mirren ortegian bere, dagokion lekuan azaldu hartzeta iguta. Maite, lagunduko jazu berriro mesedez? Bai, zer eingo dugu? Alde batetik, Maite, zaku. Eta beste eskoakin, sudurra. Euki sudurra horrela. Bai, oso ondo. Zer eingo dugu? Zapia ondo tolestatu. Eta hoxe, sudurra ez da... Ikusten da, pizkat, horrela,
Hor, doktore dago. Adi, orain bai. Beitu, utziz sakua, hartuko du sakua, eta sudurra, bai. Hor, barrun sartuko dugu. Maite, ikutu, sudurra hor aldo? Bai, ez? Aski ondo ikusten da, sudurra hor da hola. Oso ondo. Bueno, oai sudurra... Zer? Eskua! Maite! Ai, hoi da, horrela gusta ez daitenak. Adi, egotia. Oain bai, adi. Sudurra, pontxa sartu, Maite. Hor dago? Aski ondo, Hor dago. Zer dengo dugu? Itz magikoak esan, eta sudurra hemendikan desagertu, eta berri lekuan agertu barzan. Ondo, Maite, mesedez sudurra horrela hartzen dugu, hartu zuk hortikan, bai, oso ondo, beste eskuakin hartu. Beste eskuarekin, ekarri ezu? Oidan eskazkarra, adi, Oain denok Euskal Herriko hitz magikoak. Aurrera! Artxila! Mortxila! Wow! Orain, usten dut... Adi, Eskua sartu mesedez? Ondo miatu? Ez dago zertxore? Adi, zerra, buelta emango dio. Yep! Hemen ez dago sudurrik! Txalo bero bat! Adi, eta guain, denok batera, errepikatuko ditu berriro, Euskal Herriko hitz magikoa. Artxila! Mortxila! Gora! Jotxo! Orain bai, Maite! Ezkerrik asko! Batzure lekura! Txalo ero bat! Kaixo, hemen gara berriro ere. Eta... Mirri eta txirib... Hau miraria, zuek biok etxea garbitzeko prest ikustea. Txiriton? Zer? Txiriton? Zer esan nahi duzu ez? Prest bai, baina etxea garbitzeko prest ez. Eta zerterako atera dituzue zapiak eta fregona eta erratzak eta... Orain saiatuko gaitzuk egan egiten, baina erratzaren gainean aizuek. Hemengo inguru hau oso egokia da sorginentzako, ezta? Xantiate sorgin ugariak eta galantak daudela oraingo partean, Urbasa dela, handia dela, aizkorri dela, inguru hortan, leizazulotan bizi dira. Ziton, egan egin behar diagu. Eop! Animori gabe. Esko duzue pixka bat animatzen, ezin eskoa da, Bat! Hene bada, haze sorginak. Zuek, beldurre eman ordez, barre gure asortarazten duzue. Oain ze hasi behar duzue, sorginen moduan jantzi eta egan? Zer, ze sorgin itxura ikusten aldi dazu, ba? Oi, pisu gehiagi erratz bakar batentzat, Txibiton potolo dago eta suizier gizentzen hasita txauri. Etorri zaitez nire erratz magikora mesedez. Bai, baina ni zure erratzean egan hasten balin banaiz, azpiko ropak eta dana ikusiko zaizkit. Hobeto izta, Hobeto. Erratzan nahi izpaduzu. Aspiragailoaren gainean, Txiriton aspiragailoaren gainean ebiliko gara. Aspiragailoak motorra dukata, ezta? Konforme? Zuk esaten baduzu? Geba, aspiragailua! Hau da, sorgin, kontemporanea. Hazte sorgin modernoak. Aize, mirrita txiribiton. Mirrita txiribiton. Une honetan, bururatzen zaidan gauza bakarra zer den ba aldakizue? Bai. Baspare, egaldia baino lehenago, mariatuaren kontrako pilulak. Akaso niretzako galtzak. Bururatzen zaidan gauza bakarra hau da. Zoro hauek
erabat mareatu egingo gaituztela. Eta horretarako gauzik onena izaten da, kantu bat kantatzea eta kitxo. Oi, abesti bat, kinkirrinera, oixe. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Txirri plaza berriko, girari bestaldera. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Txirri plaza berriko, girari bestaldera. Nere aita kamari, gona gorrilla ekarri. Nere aita kamari, gona gorrilla ekarri. Berriz ere baiteko dio nere amakaitari. Nere aita kamari, gona gorrilla ekarri. Baserritarrak eragu, ezin gentzake ukatu. Baserritarrak eragu, ezin gentzake ukatu. Baina kaletarrak bezinongi, baina kaletarrak bezinongi, soinua jotzen dugu, soinua jotzen dugu. Mañaritik hasila urkiolaraino, ez da urkitzen besteik aldapia baino. Durangon baskalduta, mañari txangora, txakurzulon jauzinaz, ipurdiaz gora. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Umetxo plaza berriko, girari bestaldera. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Umetxo plaza berriko, girari bestaldera. Abesti eta dantza guain eta gero, zeharo gaude entrenatuta, zeharo, ja, azpidagailu gainean hiltzeko. Ondo dago, orduan, gauza bat galdetu nahi nuke Ixiar. Nora nahi duzu itzuli, nola joan nahi duzu datorren astean barrebusarekin? Ba, pentsatzen jarrita... Ja, nora? Hain gustora gona ez agurainen, ba, bertara etorriko nintzatekela. Bai? Bai? Bai, horixe! Ba, begira, zure desioak, desio bete-betean beteko dira, eta hurrengo astean berriro ere, barrebusa aguraina etorriko da! Jaupa, agurain! Ongi izan bitartean, aio! Hemen izango gaituzue berriz ere. Bai! Hemen utzita gure adiskideak, hemen aurtxoetan gurasoak.